Bizkaiko Foru Aldundiak argitaratutako Bizkaiko Txakolina bidaia gidak Gurman saria jaso du Espainiako estatuan ardoari buruz eginiko argitalpen onena izateagatik. Urtero, Gurman Award sariek munduko hainbat herrialdetako sukaldaritzari eta ardoari buruzko liburu onenak aintzatesten dituzte. Mikel Garaizabal sommelier eta enologoak idatzi du Bizkaiko Txakolina bidaia, eta haren bidez ardoari hurbiltzeko beste modu bat erakusten digu egileak. Izan ere, hainbat alderdi aurkezten dizkigu. Ardoa egiteko prozesuak, egiten den sotoak eta eskualdeak, zerbitzatzen den jatetxeak eta hotelak, eta horrez gainera gure lurraldeko toki nabarmenenak. Aldundiak gida honekin lortu nahi duen helburua, gure mahastizaintzaren eta ardogintzaren aberastasunari lotutako turismoa sustatzea da. Eta bide batez, gure gastronomia, kultura eta aisialdi eskaintza zabaltzea. Hala adierazi zuen Imanol Pradales ekonomia sustatzeko diputatuak liburuaren aurkezpenean. Argitalpena Cultural Traveler turistarentzat dago pentsatuta. Bidaiari mota horrek ez du aisia pasiborik bilatzen, aldiz ikasi eta esperimentatzeko jakin-mina eta gogoa du. Gida 6 hizkuntzatan banatuko da: euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez, frantsesez, alemanez eta katalanez.